Bai, Legazpin, pentsago da urteetan kanpoko jendea ikeragarri etorri zala, eta Legazpin euskara oso makaltzeon, Euskara oso zeon orduen zapalduta. Represio bortitzeko urteetan bizi ginen, pixka bat horri aurrera, aurrera egin nahia, kontra egin nahia. Giroa benetan erdalduna zen. Baina bazegoen, sortu zen guraso talde bat, guraso ausarta esaten denei. Hartu zuen gizon batzuk, hasi ziren, Jose Ignacio lehenengo izango zen, bilerak egiten egola, oso jente hona gero. 1976-en sortu zen talde hori. Eta gero poliki-poliki juntzien, urteetan, reunioak egiten, batien soziedade baten, besten txikite hon dabitzela. Prest zeudenak edo nahi zutena behintzat, euskara indartu eta beste eskola mota edo sortzeko asmo bero bat egin. Sortu zen ikastola irten behar zule, aurretik eskenekin ikastola zer zan ere, Egia da, etxe askotan, gurean bezala, barne eztabaida asko izan zirela, horrek izan zezaken etorkizunaz. Lehenengo euskara, gero atzetik horri gehitu leke nahi duzun dana. Nahi duzu inglesa, nahi duzu zea, gaurko egunen behar da. Baina lehenengo Euskal Herriin bizi gano lehenengo euskara. Euskara izan behar zola, hori garbi zion, Legazpiko guraso batzuk etorri zitzaizkidan esanez, ia prest negoken. Sortu behar zuten ikastolan irakasle bezala lana egitea. Isilpean enbiar zin zeak, bilerak, isilpean eskolak, da isilpean dana. Eta nahiz eta ez jakin nun sartzen ditzen, edo zein egoeratan lana egin beharko nuken, lehenengo urte zailaietan, baiezkoa eman nuen. 1977an eneron uste eta segitzala lehenengo aldiz Legazpin zen. Frankismo garaiak ziren, errepresio eta zapalkuntza gogorreko urteak. Euskara eta euskal kultura debekatuta zeuden. Halere, guraso talde batek gogor borrokatu zuen egoeraarekin amaitzeko. Eta azkenean, 1977an, Legazpin, su bat piztu zen. Kimuberri ikastola sortu zuten, gaur egun, Aztegi izenarekin ezagutzen duguna. Hasieran su txikia zen, ezkutukoa. Ikastolak, hasiera zaila izan zuen. Planteatu zitzaienean gurasoi aukera, nolabait ere, seme-alabak euskeraz eskolatuko ziren toki batea eramatearena, nik uste zalantza handirik ez. Duda gabe, umea ikastola. Zaharrena hasi zen, ikastolan eta bere kuadrilatxo hori. Zerbait berezia baginen, baina hain arraroak ere ez, eskolara juten ginen. Beste mota bateko eskola batea agian, baina eskolara juten ginen. Lehenengo azezin ikastolan, hilebete eroin zuen, kursillo txiki bat zuen, hor barrakoi bat zeon Elisatek arrutzatxoa, eta antzin zituen lehenengo hilebetearo. Eta gero, Don Antonio apaisak, zehatu zuen, Eliskama gara, Salon parrokialetan hasi izan, esan behar da, Elizek izugarrizko babesa eman ziola orduan. Elizatik izan ez balitz ikastolak ez da itango zen, Gipuzkoan urtaetan oso gaizki biltzen ginen. Elizako gelatan hasi ginen, Elizaren babesan, berez legalki ez genduken inungoko eskubiderik izango genduke, eta hasi eta handik hilabete batzu eta ia inspeziotik ian ere titulaziorik ez nuela, banuela eta horrelako zurrumurru sortu zien, eta ez neukela zergatik nik klaserik eman behar. Eta inspeziotik titulazio horren eske etorri zien. Gobiernote bialduta, inspektoreak etortzen ziren, da umi galderak ebai,
egun baten akortzen ez esate zuela, ama, gaur etorri da inspektorea, desan dio, nola da, ¿cómo es esto? La bandera española. Rojo, blanco y verde. Mutikok, inusente. Esan nahi bet, hola esan ibili behar zuen, eta beti kontuz, etortza zanen, da handarinok eta dana preparauta zen gauz hortako, eta... Neska mutilak berez, ja zentro gehienetan neskak eta mutila banatuta zeuden, eta guk elkarrekin genituela, eta baita ere inspekziotik berriro... Estado sesio hartan egurre ematen zuen, baina Elixen babesen han juntatzen ginen, eta han juntatzen ginen, bai. Kontrario beti ondia, eta bertako jentea, bai, boa no. Guardia Zibilen kuarteletik ere, kontrolatuak ginen, noizbenka sargentoa etortzen zen eta irakasle guztien zerrendak eskatzen zizkidan. Gero gauza zaildu intzienen eskola berri behartzien, eta gehitzen junbertzan, Legazpiko bazkideek, ikastolako bazkideek gehitzen junbertzien, da gorrena izan zen, atez-ate ibili ginela. Atez-ate, Legazpiko etxe guzti eta atez-ate sozio bilatzen ibili behar izan gendula. Genteak hartin esatezun, Jesus, hoi parbulitotako, zetako hori, euskera hori, parbulitotako eta hola. Guk esperantza behar duken aurrera tengo zula, da aurrera danok sakon. Bai, konturotze ginen, zea ginen sortzen da puntzau, urteko gela bat, gehitu zu ginen. Izugarri izan zen hori. Arrakasta handia izan zuen egia esan, hasiera baten 51 ikaslekin hasi baginen, handik urte batzu eta ia 200 zeitun iritsi ginen, 200 ikasleetara. Gure alabare lehenengo sortutako zen da, handein honen kanekin berarekin ibili zala 8 urte. Eta arekin ibili ondoren, monja eta juntzan, monja gortzaren zean, sanina zion. Monja eta juntzan da, hemen ikastolatako zeak egun dugu, zeak ematen zen, notak ematen zituen, baina monjatan destakago egiten ziren, hemen ikastolako zeak. Azte ikastolan eretako izan da, azkenen, ni neu garatzeko, edo nire garapenean garrantzitsu izan den erakunde bat. Nik uste dut hizkuntza, euskera bera irakasteko, irakaskuntza sistema propio bat, nik uste dut izan dola baita ikastolak, eta gero herria edo herria uztartzeko toki bat, ez? 3 elementu horiek nik uste dut uztartzeko tokirik egokiena izan dela. Nire aitak bertan lan indonez, txiki-txikidatik etorri naiz berta, eta esan daiket bertan jasoetela igual euskaltzaletasuna. Hasierako zu txiki hori urteetan zehar mantendu zuten. Gurasoek lan handia egin zuten itzali ez edin. Legazpi su eta gar aritu zen borrokan. Denborarekin, sugar txikia zena edatzen joan zen. Familia eta etxe gehiago berotzen hasi zen. Ikastolara ikasle gehiago iristen hasi ziren. Ikasleen jarrera? Garai baten nik uste dut, autonomogok edo igez egiten ziguten batzutan gelatik, horra apatxoneko txabolea eta hola. Gaur egun ez, etzaio inorri okurritzen. Gaur egun, esango nukenik, domatugok edo hola. Lehenengotik Euskaldunak ziren umeek, baina gero, etorri ziren umeek, bazien ama hizkuntza gaztelera zutenak. Hizkuntza aldetik, ni sartutako urteen, ume guztik, aurre guztik, Euskaldunak ziren. Handik 5 edo 6 urteta adibidez, bazion aur kopuru bat, gaztelaniaz hitz egiten zutenak beraien etxen. Eta geroia, kopuru hori gehitu zen, oain dela, baina urte gutxi, etorkin egin. Bertan, bizitzan jendea, baina kanpotik etorretakoa, baita nik uste behar bat ikusi zuela horretan, eta euskararekin ere ikusi zuela momentu baten, igual ikasi beharra bat zegoela pixka bat baita ere. Zen hasiera baten, erdal ikasle gutxi zien, eta euskaldun talde baten murgilduta, ondo
bere ganatzen zuten euskeraz da. Baina kopuru hori handitzen joan zaneran, arazok gehiota handitzen juntzien, eta orduan irakasleu bilatu behar gendu metodologi desberdinak, olako arazo bati aurre egiteko, eta horiek bere euskera maila altzan egokiena izan zezan, ez? Garai bate, probatu gendun modu desberdinak. Behin edo goratzen dut, banatzen ziren euskaraz etzekitenak, bi edo giru egelan arten, gero probatu gendun euskaraz etzekiten guztik talde baten jarri eta jarraitzen zuten lehenengo mailara arte, LH-ko lehenengo mailara arte, aparte, eta gero integrau egiten ziren. Izan ziren olako urte batzuk, eta orain momentu honetan berriz ere, egin seme-alaba dauzkagu ikastolan, eta ia, geroz eta gela bakoitzeko gaztelera hitz egiten duten, gaztelera hizkuntza duten, ume gutxiago dauzkagu. Orain kanpotik datozenak, eta bakarren bat edo beste. Gaur egun ikusten da kanpotik etorritako jendeare badaola, bai Txinatik edo bai Poloniatik edo baita Sahara ingurutik etorritako ere badare, eta hori iruditzen zait ikastolantzako puntu bat gehiago dela. Nik oso oroitzapen ona dauket ikastolan inguruan, askotan pentsatzen dut gustora buelteko nintzakelatzea, ze azken finean eskertzen da, zure herrin beste modalidade bat, beste ikasketa prozesu bat kursatzeko aukera edukitzea. Guretzako oso importantea, zeren azkenen euskera giroa zabaltzeko eta ikastola nabarmena dauke bere lana, ez da. Nik aipatuko nituzke bi gauza. Alde batetik, gurasok izan zuten ausardia, oindala 50 urte, olako proiektu bat enmartxan jartzeagatik, ez da? Eta bigarrena, aipatuko nuke ilusioa, sortu zigun ilusioa, ia umeak euskeraz ikasi eta jarraipena izango zuelakoan. Sumota ugari daude. Badaude kolore, tamaina eta forma ezberdinak dituztenak. Hauek denborarekin aldatu egiten dira. Aztegiren metodologiak ere bilakaera bat izan du. Eskolak emateko modua asko aldatu da, sortu zenetik orain arte. Elizako goiko zeetan gelatan, eute ginen, pentsau lurren baldosea zehon da, baldosen ordez ze batzuk, olako tabla batzuk, kuadratuk, egin da tablan gainen jarri eta han eoten ziren umek. Zartu eta bakarrik ikusiko zenun pilatu eta txoko batean ola pilo bat, eta lehenengo gauza zartu eta egin behar genduna zen, ola horiek lurrean jarri. Umek iseritzen ziren, ola horietan. Eta gero, beste materiala izatezan txotxak, margo batzuk, peia eta papera, eta arbela. Eta arbela hori izan genuen lehenengo arbela, lehenengo egunetan ez genuen izan, norbaitek guraso batek sortuzun, ez dakit nundi, baina eskuratu zuen arbela eta ekarri zuen. Hori izan zen gure lehenengo materiala, lehenengo 3 hilabetetan. Liburuk apenas ez genituen erabiltzen, ni nire garain gogoratzen ez liburu bakarra saioka genuela, arlo bakarra, eta hori konpartitu iten zen, eta iraian berriro dana berritzen genitu, forratu, eta horren urtean liburu bakarra, bestela liburu gabe ibiltzen ginen, eta materiala, informazioa bilatzeko ibiltzen ginen larri. Nik askotan pentsatu, garai hartan izango bagenu gaur bezala internet eukitzea. Hezkuntzak ez zigun hainbeste eskatzen, eskaera bagendun. Baina nik uste askeago ginela gurera lan egiteko, tarteka agian bertsozar bat kantatzeko, gaur egun presio handia dago. Egiten gendu nolako gaur egunekin konparatuta oso desberdin. Gehiago irtetzen ginen, mendia joten ginen, irterak asko ze librago die. Orain dana daukagu asko zarautago, baina behar da olako zozer izatea. Nik uste beti ari dela teknika berrik eta estrategi berrik ikasten, metodologia berrik,
eta bai, badabiltz irakasle berri, gazte desente hortan murgilduta ez. Nire anaiek 3 urte gutxigo dauzke, eta 3 urteen tarten ja metodologia asko aldau da, eta ikusi daike nola nik beti liburukin indeten dana nire anaiek ordenagailutik iteitula gauza asko eta bai azterketara ikasteko eta hola, eta asko ordenagailukin iten dola. Osea, urte gutxitan aldaketa asko gertau dela. Bai nabaritzen da hemen badaudela errotuta zenbait ezaugarri ez, egunerokotasun baten isla dienak edo azken finean egiten die ikastolako eguna, euskaren eguna, eta holako jaialdi asko, gero abestik eta euskeraz, pasabidetan dana euskeraz, komunikazioa dana euskeraz. Eta adibidez gaur egun badago bai artezkaritzan eta bai ikastola barruan sortzeko gogo bat, talde bat sortzeko gogo bat, pixkat lehen hitz egin dugun normaltasun hori oso maila bajuago baten onartzen ari gehala. Lehen euskeraz egitea bazan balore bat, oain da doai bat badakizu euskeraz, baina hitz egin edo ez hitz egin. Nik uste falta zaigula orain eta horren aldeari gara, eta pixkat hori badala kezka nagusi bat gaur egun ikastolako organo desberdinetan, nola hori berriro indartu edo horri zua eman, ezta? Niretzat Aztegi esango non, nire bigarren etxea, ez? Azkenen 2 urte euskela sartu nintzen bertan, eta 18 urte arte bertan bai hasi eta bai ezin naiz. Orduan hori ikastolatik etxea, etxetik ikastola. Nik herrientzako esango nuke Kimuberri Aztegi izan dela euskera bereskuratzeko eta euskaraz hezitzeko proiektu garrantzitsuetakoa. Oso proiektu, oso metodologia irautzailea izan zen garai hartan, eta oinarrintzeren zuzeneko behaketa, sormena, berdintasuna lantzen zen, euskera jakina, euskal kultura, pentsatzen ikasi gendun, eta horrek uste bere kutsu uzten dola herrin. Duela 5 hamarkada piztu zen su hark, bizirik jarraitzen du oraindik ere. 51 ikaslerekin hasi zen ikastolak, gaur egun ia 700 ditu. Sekula baino indartsuago dabil. Baina, zein etorkizun izango du aurrerantzean? Nik uste aurten 50 urte ditu, nik uste beste hainbeste egiteko kapaz izango dela, ze jendea implikatzen da jendea ikastolan. Positiboa, positiboa, pentsasazu, noa etorri dan, oin zemat ume eta zemat ikastola eta zemat gauza bai. Baina lehenegotik guk fuerten gendulako asko, Haida orain, konfiantzaren pedagogia, hortan nahi die, ia ikastola batzutan uste dut aurrea eramaten nahi diela, eta horrek igual eramango gaitu berriro pixka bat askatasun gehiagora edo. Herritik sortu zen ekimen batek nolabait ere gustukoago edo ez, baino hor dago etorkizuneko hezkuntz eredu propio horren hasia, ernemuina eta indarran nonbaitetik badator hortik etorri. Eta etorkizunari begira, pertsona prestatu behar da bizitzarako, orduan gizarterako, orduan zer dan hori hor erronka handia daukagu. Nik uste ikastola potente badala eta beti berrikuntzara bideratuko dela, diela gauza berrik txertatzen eta hortan saiatuko diela. Nik uste bide honetik jungo dela. Bai, iruditzen zaidala, bueltatu behar dugula berriz ere, pixka bat gozatze hortara eta hainbeste presio gabe. Eta, bide horri heldu behar zaiola. Eta oso ondo, hori ikusiz, gehoz ze handigoa, gehoz ze poza handigoa, eta poza galanta, bai. Nik uste 50 urte egin ditun bezala, beste urte asko jarraituko dela eta euskalduna izaten jarraituko dela ikastola. Euskal herri bezala nire ustez behar du askatasun gehiago benetan eskola horiek gurek izateko, ez? Ikastolak izan direna eta izango direna, eta euskara bultzatzeko gora ikastola. Eta eman behar diogu herri honi batzutan eskorra bat, sua eman da indarra ematea,
bizi ematea, argia ematea, eta nik uste ikastolak oraindik ardura hori bere gain hartu behar duela. Suak itzali egiten dira, baina berriak piztu ere bai. Legazpik sua pizten ikasi du eta aurrerantzean ere gehiago piztuko ditu. Herritarren indarrari esker jarraitzen duzutik ikastolak. Ez dakigu zein indar den, baina indar bat dabilor. Aztegi ikastolak 50 urte bete ditu. Zorionak! Bizilegeak dio, argi bezain idor, gaztea hilkor dela, zaharra derrigor, herri batez ordea, zergatik ez aitor, hain zahar dela zeren, sortu zen ez hilkor, bahala izan dadin, indar bat dabilor, bahala izan dadin, indar bat dabilor. Talde xede mugida, antira hemen buz, zenbait ekusten duen, harimata gorpuz, su hori dena ezin, bihurliteke hauz, begiratzen badugu, helburu begeruntz, gailurra bertan dago, ezin da egin huts, gailurra bertan dago, ezin da egin huts. Gure abizkutarra, gara ginen gaude, itxasoa bizida, lorik egin gabe, gauden zutan idena, olatuen alde, argia islatzen da, malko